Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo, Sara Aranguren eta ni Amaiartika naiz eta Eguesibarriko aurreskoletatik gatoz. Andazelai enpresa publikoak kudeatzen dituenak. Momentu honetan borrokan gaude, gure egoera, lan egoera aldatzen saiatzen ari gara eta gure hobekuntzak bilatzen. Azken finean, lan duin baten bila, ez? Azken finean. Andazelai enpresa publiko bat da, lehendik existitzen zen, baina aldaketaren gobernua iritsi zenean Eguesibarrera, haiek hartu zuten zerbitzu publikoen kudeaketa enpresa honen bidez, enpresa publiko honen bidez. Zerbitzuak publifikatzeko eta posible zuten heinean hobekuntzak egiteko bai zerbitzuetan eta baita langileon egoeratan ere. Hori, hartu zuten aurreskoletako kudeaketa, garbiketa kudeaketa, garbiketa zerbitzuena eta kafekoena. Kaf da familientzako arreta zerbitzua. Enpresa publiko bat izatea azken finean enpresa bat da, baina gestionatzen duenak udaletxeak gestionatzen du. Erabaki guztiak plenoan hartzen dira eta kudeaketa guztia haiek egiten dute. Badute gerente bat, badute administrariren bat, baina gero udaletxeko zinegotziek hartzen dituzte hori. Erabakiak eta dena. Enpresa publiko honek hartu zuen kudeaketa orain dela 3 urte ja, hau da gure 3. ikasturtea beraiekin, eta, gauza da, beraiek surrogatu gintuztela aurreko enpresa pribatutik eta orduan egin zuten geunden egoera berdinetan. Eta momentu horretatik gaur egun arte ez dira egon hobekuntzarik, eta orduan beraiekin hitz egiten saiatzen hasi ginen bere momentuan. 3 urte. Erantzuna izan zen ezezkoa, eta orain enpresako komitea sortu dela, indarra handiagoarekin hasi gara lan hau egiten. Gainera, oso nabaria da, zerbitzu gehiago hartzen joan diren heinean, joan dira deskonpensatzen dauden lan baldintza desberdinak, ez? Azken finean, adibidez, kasu larriena, azaltzen aldugu kasu larriena, izan daiteke garbiketetan. Orain, lanean sartzeko egiten da azterketa bat. Eta zerrenda batzuk daude, deitzen bazaituzte lan egiteko gure eskolatik, baduzu soldata bat, eta deitzen bazaituzte lan egiteko beste eskola publikotatik, baduzu Kristonaldea zeia sartzen da Nafarroko garbiketen konbenioan. Eta gure eskolaetan daude aurreskoletako konbenioetan. Eta gure baldintzan dira holakoak, naiz eta eraikin publiko bat izan, aurreskola publiko izan, gure egoera da pribatuen egoera. Azken finean, kudeaketa da pribatua eta egiten dute, oinarritzen dira, konbenioan dela nahiko pobrea, nahiko konbenio txarra. Orokorrean, lan baldintzak, dauden desberdintasunak, ez? Lan berdina egitetik batzu egon daitezke 300-400 euroko desberdintasuna hilabetero. Nahiko egoera prekarioetan daude garbiketan bereziki gure eskoletan daudenak, ez? Beste badute konbenio gurea baina asko zobera gainera. Garbiketetan dago oso konbenio ona, asko lan handia egin dute hori lortzeko. Gero guretzat ere oso garrantzitsua da esatea justo kudeatzen dituzten zerbitzu guztiak direla emakumeak gauden zerbitzuak, gehiengoa gara emakumeak, eta hori ere nabaritzen da. Azkenean lan feminizatu hauetan zaintza dela gauzarik nagusiena, hori ere nabarmentzen da asko.
Ez, orduan, bueno, azkenean dira zaintzak, dira umeekin, garbiketako lanak, eta ez, familiekin. Bai, inoiz ez dira egon baloratuak eta orain ez da ere. Bai, guretzat, azkenean hezkuntza ematen dugu, baina ez du hezkuntzak hartzen, no? Hau azken fina, bueno, arazo hau globalizatuago dago, ez? Ez da bakarrik Eguesibarriko kontua, baina, bueno, hortik dator ardatza. Bai, hor zaintza lanak sartzen dira, lanpostu feminizatua dela. Bai, eta horregatik, pues bueno, nahiko infravaloratuak dago. Azken finean, lan feminizatuak direnak, nahiko infravaloratuak daude, zaintzaren inguruan, eta hori somatzen da, pues, bueno, gizarteak ematen dion balorean, eta soldatetan, noski, eta gauden egoeratan, eta ditugun konbeniotan. Azken finean, Andazelaik hartu zuenetik, gerentzia hartu zuenetik, saiatu izan gara gure egoera hobetzen, lan baldintzak hobetzen, baina beti ezetza jaso izan ditugu. Eta ja, pasaren urtean, duela urte bete sortu zen komitea, ja, Andazelaik hartu zuenean FACeko zerbitzuak, familien arreta zentroa. Eta orduan komitearekin ja indar gehiago dugu, eta ja, posibleago da negoziazioak izatea, bueno, konbenioen hobekuntzak gutxienez lortzen saiatzea, ez? Eta hori, nahiko komplikatua izan da prozesua, azken finean, gainera, hau izan zen duela urte bete, uda tartean egonda atzeratu zen dena, eta urrira arte ez zuten proposamen bat planteatu, eskatu zuten kontseilu administrazioarekin biltzea, ez zuten, bueno, beti, eragozpenak, nahiko komplikatua izan zen, bilerak atzeratzen ziren eta martxora arte ez zuten lortu berez elkartzea. Haiek bota zieten proposamena, komiteak bota zuen proposamena, eta haiek debatitu beharrean egin zutena izan zen, bueno, erantzungo dizuegu, hau ikertu behar dugu eta duela 2 aste arte ez dugu erantzunik izan. Gainera, komiteak eramaten du proposamena, baina proposamen hori egin baino lehen, langile guztiok bildu ginen, erabaki genuen zeintzuk ziren gure eskaerak, ez da bakarrik komiteak planteatutako gauza, baizik eta langile guztiok gaude horren atzetik. Eta gaude komiteak esandakoarekin ados. Eta gero administrazio kontseiluarekin bai elkartu zirela martxoan, baina urritik gerenteak bazuen proposamena eta suposatzen da besteei pasa ziela. Baina besteak joaten ziren bilera horretara, bueno, pues, entzutera. Ez? Eta komiteak espero zuena zen hitz egiten hastea eta benga, lehenengo puntua, zer eskatzen da, zer ematen dizuegu. Eta hor, negoziatzen hastea eta ez da posible izan. Ez da dialogo bat egon. Bale, guk azaltzen dizuegu gurea, eta gero haiekin dute kontraproposamena orain. Eta horregia, zuta inerri gaitu. Eta gainera kontraproposamen horretan ez da izan serioa. Ze puntu asko erantzunik gabe geratu dira, komitearen ardurapean uzten dituzte erabaki oso garrantzitsu batzuk, eta ez da langileon ardura, gauza horiek erabakitzea, orduan beraiek ere hartu behar dute beraien ardura eta horrekin aurrera joan. Uste dugu hau, eta gero guk esango dugu ados gauden edo ez, edo onartzen dugun edo ez, baina ez dute aurpegia ematen, ez? Daude hor, bueno, denbora pasatzen uzten eta azkenean nekatu gara. Bai, eta azken finean hori eman dizkigute gauzaren bat onartu dute. Orain, baina, horren oinarrizkoa ziren gauzak, bajetan kentzen ziguten, karo gu gaixotzen ginen lanean, azken finean birus ingurutua gaude, batzutan hartzen ditugu, eta egun bakoitzatik kentzen ziguten diru nahikotxo. Azkenean, hori onartu digute, ematen du, esan dutela baietz, bajetatik ez dizkigutela kenduko. Baina antzinatasuna ez digute ez dugu kobratzen, eta ze hori da badator aurreko enpresatik edo aurrekoaren aurrekotik ezakigu noizik, baina eta horiek horretan esaten dute, klaro, eske surrogatuak izan zarenez, ja, bueno,
Ja, baina zure esku dago ardura Claro. zurea da, ez da Bai. beste inorrena. Eta entzinatasuna ez digute ordaintzen, eta orduan, orain norbait hasten bada, kobratzen du berdinet. Eta ni hasi nintzen 2011an, ez? Orduan, deskonpensatua dago, eta horri ez diote erantzunik eman adibidez. Ez, horren inguruan ez dute inolako Ez dute erantzunik zer eman. esan. Gero ze gehiago erantzun dute, bueno, portzentai bat, igoera portzentai txiki bat, eman dute egin diren eskaere guztien artean, ez? Orduan esan dute, bueno, portzentai hau ematen dizuegu, baina orain zuek erabaki nora doan hori. Edo- Adibidez, garbiketek duten deskonpentsazio horretara zuzendua, edo IPC-aren igoerara langile guztioi, edo kafek eskatzen, osea, zenbait... Bai, eske ezin da, horretan ezin da, azken ez dago finean- aukerarik. Konbenio aldaketa hori egin behar duzu, ez zelako bidezkoa eta prekarietatean dituzulako, aurreskoletako 800 euro garbiketa... kobratzen dituzte, Claro, ja, eske da, 8 orduko lanagatik. ez da bidezkoa, hori ezin da negoziatu. Hori da aldaketa bat egin behar duzuena. Eta gero, kendu behar du nire igoera, besteei emateko. Azken finean Ez da horrek gure erabakia. konfliktoak bilatzen Bai. ditu. Azken finean, igual hori izan da, bilatu dutela konfrontazioa gure artean egotea, azken finean nahiko honek batu gaitu nahikotxo eta... Justoz Bai. kontrakoa lortu Bai, dute, bai, geroz bai. eta batuagoak egotea, eta orain, pues, publikoa egitea gure egoera, ez? Familiei kontatzea, mobilizazioak egiten hastea, pankartak jartzea, bueno, eta horrek mindu ditu ere. Bai, nabaria da. Eta zuek nola sentitzen zarete egoera honen aurrean? Pues minduak, engainatuak. Bai, ahalmenik gabe, ja, Bai, ate guztiak itxitak ikusten dituzunean, ez? Pues, borroka egiteko unea heldu da, bai. eta hemen gaude. Enpresa publiko honek gestio hartu zuenean, hobekuntza batzuk espero ziren eta iritsi ez zirenean, segituan langileon artean, orduan zegoen komitegon aurretik genuen delegatu sindikala, eta berak plazaratzen zion, transmititzen zion udaletxeari edo handazelairi gure egoera. Beti esetzak jaso izan genituen, baina urtebete komitea egonda, indar gehiago, orduan denon artean, ere besteen egoerak... Komitea sortu baino lehen zen bakarrik aurreskola moduan, eta komitea sortzerakoan jagara zerbitzu guztiak batuz, eta orduan hori indarra eman digu ere. Bai, azken finean, orain talde handiago bat gara, indar gehiago dugu, eta ere babestuago sentitzen gara, incluso hori beste udaletxeko funtzionarioak gurekin bat etorri dira, haien egin behar zizkieten igoera batzuk, ez dieten ez egin gurekin bat etorri dira, gutxienez hor babesa somatu dugu alde horretatik. Bai, eta baita familien babesa somatzen dugu. Incluso famili batzuek egin dute idatzi bat, eraman dute udaletxera, eta alde horretatik, egia esan da. Azken finean, handazela ikudeatzen dituen zerbitzuak justo gara biztanleriarekin bat gatozen zerbitzuak. Jende asko pasatu da gure aurreskoletatik edo fazetik ere, garbiketa guztien onerako da, orduan oso zerbitzu familiarrak gara, eta oso harreman ona dugu familiekin. Eta asko eskertzen dugu beraien laguntza, oso preste egon dira. Eskertzen dela, bai. Eta asko harritu dira ere gure egoera jakiterakoan, soldata jakiterakoan, baina nola ez duzu, ezin dute sinetxi. Baina hau ez zen publikoa, baina ez zuten publikoa egin, ezke enpresa bat da, publikoa, baina enpresa bat da, orduan pribatu moduan gestionatzen gaituzte. Baina nola, eta sartzen dituzuen 11.000 ordu hemen, eta ez, ordu estrarik zer da hori, ez da existitzen. Harritu dira. Asko. Asuntos propios zer da hori. Ez zara kontatzen familiei eta aluzinatzen dute, ez azken finean. Elkarretaratzea egin duzu ere, ez? Bai, izan da lehenengo pausua azken finean, publikoa egitea erabaki genuenean, eta izan da lehenengo pausua,
Eta, elkartu ginen hor kuadrilla, nahiko ongi, atera zen, ordu txarra zen, eta... Baina, Bai. Oso erantzun ona izan dugu familien aldetik, biztanleen aldetik. Bai. Ni oso harro sentitzen naiz lortzen ari garenaz. Bai. Eta, elkartu gaituena eta orain badugu aurrera jarraitzeko gogoa, ez? Bai. Ez finean. Izan da, lehendabiziko pausotxo bat, baina hemendik aurrera ere, indar gehiagorekin, ez? Bai, hori da. Bai. Azken finean gure egoera hobetzea. Lan baldintzako hobetzea, horrek ere gure lan kalitatean somatuko da. Saiatzen gara alik eta hoberen egiten, baina, beti, egoera hobean bazaude, gustorago. Momentu honetan, justo gobernu aldaketa egon behar denez, pixka bat esperoan gaude, ea zein den alkate berriak eta bere taldeak ekartzen duten jarrera ikusteko esperoan, eta hortik aurrera ja... Negoziatzeko aukera, bai. Ea nola datozen ez? Sortu berria da, ez dakit ez da sortua dagoen. Ez, horrendik. Eta orduan orain bai itxoin behar dugula pizkatxo bat, ea nola erantzuten duten beraiek egoera hau jakiterakoan eta zein den beraien jarrera. Gauzak ez badira konpontzen, aurrera jarraitzen badute jarrera berdinarekin, eta hola, igual, plataforma bat aurrerago, baina, oraindik ez dakigu, ez? Eta nola lagundu, azken finean, hau ere gizarte kontua da. Lehen komentatu duguna, ez? Gure lan honetan, nahiko infrabaloratuta dago eta gizarteak aldatu behar du jarrera horren aurrean. Emakumeon borroka da hau ere. Laneko borroka, baina baita ere emakumeona, ze horrela gaude egoera honetan lan feminizatuak direlako. Hori da. Mila esker tartetxo hau eskaintzeagatik, hau da gure borroka, eta benetan eskertzen dizuegu espazio hau eman izana. Hau da gure egoera, mila esker zuen arretagatik eta hemendik aurrera borrokan jarraituko dugu, beroz eta indar gehiagorekin. Hori da.